batekin, gure embajadore olentzerorekin. Hemen heldu gera berrio batekin, gure embajadore olentzerorekin. Aditu zuenian, Jesus jaio zara, laizterka etorri zan parte ematera. Aditu zuenian, Jesus jaio zara, laizterka etorri zan parte ematera. Horra, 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 gure olentzero horra, eserita dago porra, arrautzatxuak eta japoi pariakin, bihar merendatzeko botilardoakin. Botilardoakin. Agurtzen den obria, gaurko alegia, argi ematen dago gure ilargia. Adoratu dezagun Joseta Maria, aingeruak zeruan diote gloria. Hemen heldu gera berrio batekin, gure embajadore olentzerorekin. Hemen heldu gera berrio batekin, gure embajadore olentzerorekin. Aditu zuenian, Jesus jaio zara, laizterka etorri zan parte ematera. Aditu zuenian, Jesus jaio zara, laizterka etorri zan parte ematera. Horra, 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 gure olentzero horra, eta hortzetan duela eserita dago porra, arrautzatxuak eta japoi pariakin, bihar merendatzeko botilardoakin. Botilardoakin.